Industria altzan. 19. mendean aldaketa handiak gertatu ziren gizartean. Nekazaritzak, artisautzak eta ontzigintzak lehentasuna galdu eta industrializazio masiboa gailendu zen. Industria iraultza deitu zitzaion garai honi. Lege berriak egin eta errepideak, burdinbideak, banketxeak, garraio eta industria berri asko sortu ziren. Lantegi handi hauek aurrera ateratzeko eskulan asko behar zuten. Horregatik, inguruetan bizi ziren nekazari eta artisau askok industrian lan egitera pasatzeko erabakia hartu zuten. Eta beste askorentzat aukera bakarra izan zen, beste lanik ez zegoelarik. Garai honek migrazio handiak eragin zituen. Landa ingurutik hirirako migrazioa oso traumatikoa izan zen jende askorentzat. Nekazaritza lana ere oso gogorra zen, baina hiriak naturarekin haustea eta kutsadura handiko inguruan bizitzea eragin zien. Geroago, 20. mendean batez ere, industriarik gabeko urrunagoko beste lurralde batzuetatik ere etortzen hasi ziren asko eta asko. Pobrezia gainditu nahian. Eta hori, talka bikoitzen zen. Landa uzteaz gain, ohitura, hizkuntza, bizimodu, eguraldi, desberdinetako lekuetara iristen zirelako. 1910 urtean, Gipuzkoatik kanpo jaiotako populazioa 16%koa zen, eta 1970 aldiz 135%koa. Altzatarrek kontatu digutenez, etorri zirenean aurkitu zituzten lan baldintzak ez ziren egokienak. Oso ordutegi luzeak, lan gogorrak, soldata eskasa. Industria batzuetan emakumeek gutxiago kobratzen zuten gizonek baino. Jatorriaren arabera, ere, soldata desberdina zen. Edo jabeek, edozein unetan, erabaki zezaketen soldata txikiagoa ematea. Adibidez, protestarik eginez gero. Hala ere, bertan lan egiteko prest zeuden, hilabetero soldata bat jasoko zutelako, eta bizileku berrian, egoera berdinean zeuden beste familiekin, etxea konpartitzeko dirua iristen zitzaielako. Hauek dira, altza inguruan, pisu handia izan zuten industrietako batzuk. Nerekan, Luzuriaga, Ramon Bizkaino, Contadores, Herrerako portzelana fabrika, Molinaoko petrolio fabrika, irin fabrika. Industria hauetako askotan, ordutegia oso luzea zen, 8 ordu baino gehiagokoa. Horretaz gain, diru gehixeago irabazteko ordu gehigarriak egiten zituzten, edo bilekutan lan egiten zuten. Horrela, altzatar askok lanean pasatzen zuten egun osoa, mantenua irabazia izateko. Industrian lan egiteari zegokionez, ezberdintasun handiak zeuden gizon eta emakumeen artean. Lantegietan, lan egiten zuten emakume gehienak ezkontzerakoan kaleratzen zituzten. Horregatik, familia aurrera ateratzeko dirua behar zuten emakume ezkonduek bestelako lanbideak bilatu behar izaten zituzten. Hala nola, emakume eta gizon aberatzen etxe edo arropa garbiketa, dendetan laguntzea, edo etxean jostun lana egitea eta gero lan hori oihalgintza fabrika edo tailerrei edo arropa dendei saltzea. Aurrek ere fabriketan lan egiten zuten. Datu zehatz gutxi ditugu, baina adibidez, errenterian, Manchester txikia deitzen zitzaion garai hartan, hainbeste fabrika edukitzeagatik. 20. mendearen hasieran, fabriketako langileen 12% baino gehiago 16 urtetik berakoak ziren. Neskak eta mutilak, eta bazegoen errosario fabrika bat, zeinetan langileen erdia baino gehiago 16 urtetik berakoak ziren. Langile aur gaztei oso gutxi ordaintzen zieten, aprendiz kategoria zutelako. Poliki-poliki langileak antolatzen joan ziren, beren lan baldintzak hobetzeko. Hasieran bat-batean eta geroago sindikatuetan antolatuz. Protestak eta grebak egiten zituzten langile bat bidegabeki kaleratzen zutenean, edo istripu larri bat gertatzen zenean, edo soldata igoerak eskatzeko. Haurren lanaren aurkako legeak ezartzen hasi ziren, eta 1967 geroztik
Gutxienez 16 urte eduki behar dira lan egiten hasteko. Haur eta gazteek eskolan urte gehiago pasatzeko. Familiako kide edo ezagunen batek industrian lan egiten aldu? Fabrikek nolako kutsadura eragin dute bizi zaren inguruan?